dituzten bi estatuek eta egitura supranazionalek suntsituko gaituzte. Espainiar eta Frantziar estatua suntsitu behar ditugu. Imperialismoaren bi kategori horiek kolpatu. Hori baita beste herri langileei egin diezaiek egun ekarpenik handiena. Europar Batasuna ez dugu lorategia izaterik nahi. Desagerraraziko duen kaosa piztea nahi dugu. Oian basatia eratzea, herri langileon borrokak. Eta horrek, ezinbestean dakar Estatu Espainiar eta Frantsesaren desegitea. Hori esek baitira, ekoizpen eta gizarreman kapitalisten betikotzearen erantzule. Altxatzen den herri langilearen aurkako erantzuna argia da, errepresioa. Ez dugu ikusi besterik, Asier eta Jusefen atxiloketa azken astean, Iruñeko 28 sarekada, Loiuko aireportuko kolpeak, Uztailak 14 kolektiboko auziperatuak, Marienea eta Eloztegikoak, zenbaitek aldarrikatzen duten egonkortasun hori xebera da herri langileok etxegabetzeetara, lan heriotzetara, indarkeria matxistara, nazio zapalkuntzara eta kartzelara kondenatzen gaituela besteak beste. San Juanetan ere, ezin dugu ahaztu, eta horrexegatik beragatik gogor deituratuko ditugu engendro sionista, Amerikako Estatu Batuak, NATO aliantza terrorista, Europar Batasuna eta Espainiar zein Frantziar estatuak. Guztiak dira Euskal Herri langilearen miseriaren erantzule. Guztiak izan behar ditugu jomugan. Piztu ditzagun arrasateko kaleak imperialismoaren aurrean herrion borroka aldarrikatzeko. Erre ditzagun San Juan zuan imperialismoari joko zelaia prestatzen dioten alderdiak, sindikatuak, komunikabideak eta gobernuz kanpoko erakundeak. Probestu ezagun garrori independentzia eta sozialismoaren aldeko mugimendua berpizteko. Euskal Herria internazionalista ere egiteko. Gora San Juanak! Gerra imperialistari herriok borroka. Eman diezaiogun zu imperialismoari.